Arraio pola tortuga nazkagarri horiek dira. Baimena eta erregistroa. Leo, bagatoz! Zartaio indarra! Badakit arraroa dela. Zinetxi egin behar didazue. Natorrelako. O'Neill komandantea! Etorkizunetik. Hasieratik hasiko naiz. Nire izena Casey Jones da. Etorkizunean, arraza estralurtar batek planeta konkistatu du. Leonardo Maixuak misio bat esleitu zidan. Aurkitu giltza, eta geldiarazi krangak. Etorkizuneko mutila benetan da etorkizunekoa? Nei! Gau honetan, giltza honekin mundu hau suntsituko dugu! Ez, hasi da jada! Hemen daude! Zatozte nirekin, arreba, anaia. Mundu hau goitik bera aldatu behar dugu. Krangentzat. Zer egin digute! Gure botere mistikoak galdu ditugu! Baina orain, giltza hori erabiliko dute mundua suntsituko duen zerbait ekartzeko. Galdu dugu. Ninjon armarikonena dugu oraindik. Itxaropena. Planeta honetako gizakiak baino boteretsuagoa zara eta ez zara gizakia. Zer zara? Gu bereziak gara planeta honetan! Gu! Ninja! Tortoka! Nerabeak! Zara! Hau argazki bikaina da filmerako, ez duzue uste? Mugitzen ari dira. Rafi jarri nion lokalizatzailearen arabera. Guztioi jarri dizkiguzu lokalizatzaileak? Ez, noski, ez.